Badu berezitasun tipi bat, eta hori da hitzaldi eta gero galdera erantzun tarte bat egiteko partez. Hastapenetik pausatzen ditugula afirmazio batzu, batzutan provokatzaileak horiek ere, bilatuz jendeak ere erreakziona dezan eta posizionamendu bat ere ardezan. Adibidez, galde egiten diegu, zuentzat aujari nerabiari euskaraz oiukatzeago aspertuak girelarik, horrek badu ondoriorik nerabeari kontzientzia agarrazteko euskara gehiago erabili behar dela. Ados dira edo ez horrekin, guk holako galderak pausatzen ditugu eta jendeak hastapenetik behar du hor zerbait ejan, hori bilatzen dugu. Eta hortik gero biziki interesgarria da, aixe gehiago parte hartzaileagoa da eta bukaerako trukaketa hori ere bizi-bizia izaten da.